sortzeko, izaterako marka nagusiak, kostuak aurreztearen, nahiago dute hizkuntza nagusietara jo, beste produktuak garatzerakotan. Eta zeintzuk dira gutxitutako hizkuntzen aukerak esparru honetan, agerraldiak egingo ditugu eta bakoitzari eskatuko dizuegu 10 minututako proposamenak. Eta agerraldi honetan, norberaren aurkezpen sakonago bat ematea eskatuko dizuegu. Garatzen ditugun egitasmoen inguruko xehetasunak emango ditugu hemen orain. Argi daukazunez, zer egingo dugun? Berriz ere, izango dizuegu. Galdutak izan zaituzten. Barriza. Zer da berriz? Du, ezer prestatu. Entzun dituzutenak gaurko egun honetan, jardunaldi honetan entzundako gauzetaz eta zuek pentsatzen dituzuen gauzetaz, digitalizazioak ekarri dizkigun produktu berri anitzak ditugu, ezta? Produktu asko. Eta inoiz izan ez dugun eskaintza bat daukagu, ezta? Produktu digital hori esker. Eta zuek nola erakarri gutxitutako hizkuntzetako hiztunak gutxitutako hizkuntzetan garatzen diren produktuetara. Eta nola erakarri duten digitalizazio prozesu hori gure esatako hizkuntza horretan. Zer pentsatzen duzuten 10 minututako agerraldi bat eskatuko dizuegu. Gure punta, orain bai, zure iritzia, Orduan, berez, gogoetaren gakoa da Euskararen erabilpenean erabili hori sustatzeko eginkizun horretan erabideen zeregina lehen goizean entzun dugun naritik oso importantia da, baina dituko nuke eragin hori interneten munduan kultura digitalean are importantea bada erabideen eginkizuna. Ze ardura daukagu, eta eginkizuna daka garrantzi estrategikoa. Hortan, berriak dago eginkizun hori bere gain hartzeko, eta datorren urtean norabide horretan jauzi bat egingo du. Hala izan da. Batetik, ogoza idea simple bezala, letra txikia dira, importantena ez dira. Prentsa tradizionalak egunkariok, oroak, interneten gaur egun, arrazoi askorengatik, lehentasunezko tokia eta Kataluniako eredu hor ikusi dugunean, Google eta Facebooken atxetik berera agertzen ziren el país, Kat eta Vanguardia. Prentsa tradizionalak dauka pisu oso garrantzitsua interneten munduan. Arkisteak dakaten eragarritasuna, informazioa lantzen dugulako, bisita asko, erabiltzaile asko dauzkagu. Nik deitu nuke Euskararen kasuan egoera ez dela hain baikorra. Pisu txikia dago, konparazioan baldin badago moen ipatuko ditutatu batzuk ikustuko dugu pixka bat. Hemen dagoen grafikoak bizualak dira, ulertzeko zera bat. Datu zehatzetan egon daitezke gora bera batzuk datuak lortzea zozaia da. Bi grafiko hauen dauden jabetuta CIES-en inkestan. 2010an eta 2012 eta azkeneko olatuan, Orduan, goiko puntuak dira Euskararen presentzia komunikabide mota ezberdinetan.
lehenengoa dago telebista, gero irratia, gero egunkariak eta gero internet. Orduan, konparatzen baldin badugu ze erlazioa dago puntu potolo eta txikien artean, gaztelaniazko edabideak eta euskarazko edabideak, hor relazioa ikusiko dugu dela nahiko eskagarria, ez? Adibidez, telebistaren kasuan 11 aldiz handiagoa da gaztelaniazko audientziak, 5 aldiz handiagoa irratiaren eremuan, 20 aldiz handiagoa 2012, 20 aldiz handiagoa egunkariaren eremuan eta 40 aldiz handiagoa internetean. Bi kuadro galdeatzen baldin ditugu ikusten dugun diferentzia bakarra da erdarazko edabideen hazkundea interneten nabarmena dela. Osea, eskuineko bolatxoa, bekoa, hori da gaztelaniazko interneten zerak handitu da 2010-tik 2012. Ikusten baldin badugu diferentzia non ikusten dugu, hemen errezitu ikusten da. Gaztelaniazko edabideen audientziak interneten CIESen inkesta horren arabera 92,5 igo da. Gaztelaniazko edabideen kasuan CIESen inkestak balio gehiago eduka nabarmen euskarazko edabideen neurketan baino. Euskarazko edabideak gaizkin joltzen ditu CIESek eta txikiak ez ditu ongileron joltzen, inoraz ere, eta erlatibizatu gardia. Nik ez nuke esango jeitxidan interneten bi urtetan erabilera, esango nuke handitu da, baina CIESek ez du ondo harrapatzen datu hori eta hauen atomizazioa garen da. Baina erderazkoak bai harrapatzen ditu eta hor dago saltua. Esan dezakegu euskarazko edabideak interneten eta beste eremuetan, bai telebistan, bai irratia eta bai egunkarietan, nolabaiteko hazkundere gabe audientzien ikuspuntutik geldirik daudela, baina erdarazko edabideak interneten salto handia egin dute. Hori da nolabaiteko daukagun eszenario orokorra pixka bat gogoeta egiteko eta kultura digitalean zer egin dezakegun pentsatzeko, ez? Eta ze aportazioa egin daiteke, zer diran osagaiak nolabait ere kultura digitalera ekartzea jendea euskaraz. Hortara sartu denenago aldaketa, konparazio txiki bat Katalunia eta Euskal Herrien artean irudikatzen duelako nolabaiteko antzeko egoera eta batzutan gaur bertan egiten dugu Kataluniarekiko referentzia parametro desegokitan eta enbidia gehiagik datago ez datagunean eduki behar egiten dugu. Orduan, eginkizunari dagokionez, edabide dakago trakzio lana interneten, trafikoa edo erabilpena areagotu eta zabaldu eta erabiltzaileak elkar lotu eta elkarrizketak irakatzeko aukera datagolako eta hor dago nolabaiteko gakoa euskaldunak internetera emateko interneten erabiltzeko, ez? Eta bideoen trakzio lana oso garrantzitsu izango da. Hori posible egiteko behar da nolabaiteko iraultza digital bat edabideetan eta hori administrazioen sostengu gabe ezinezkoa. Eta oso biziko garrantzia du etorkizunak neurrien debatean hor dagoelako. Orduan goazen ikustera Katalunia eta Herrien arteko kasuen alderaketa. Hor agertzen direnak dira edabideak ze audientzia dauzkaten interneten. Bakoitzaren webguneak edo zerbitzuak interneten zenolako audientzia dauzkaten.
Kataluniako kasuan, ezkerrean, datuak nahiko fidagarriak dira, OJD interaktiboak egindako datuak, aurtengo dira, hilabete osoko datuak dira, urri osoan zenbat bizita kopurua esan dute medio bakoitzaren webguneak, eta bakarrik daude OJD interaktibak kontrolatzen dituna. Adaude batzuk ez direnak agertzen, ez daudelako OJD. Eskuineko aldean, ordea da estimazio bat, datu naziekin, parametro ezberdinetakoak, batzuk dira Google analitzeko datu batzuk, beste batzuk autortutakoak, beste batzuk berdizka autortutakoak. Horretaz dago hainik ez neurgailu berdina erabiltzen komunikabide ezberdinok, eta ez da transparentziarik nahiko garentasunik erakusteko bakoitzak ze bizita dauzkan. Urrikoak dira eskurikoak ere bai, eta balio duen nolabeteko mapa bat, aproximazio bat egiteko, eta ikusteko Katalunian daudela bi nolabeteko lider bizita kopuruen ikuspuntutik, eta bat dela egunkaria, paperezko egunkari baten webgunea, eta bestea da telebista errate publikoaren, eta telebistaren webgunea, telebista publikoaren webgunea. Eta Euskal Herriaren kasuan antzera gertatzen da, euskarazko egunkariak daka bizita gehien, eta hori emango dut zenbaki batzuk ikusteko, eta horren pare ikusten ibiliko dela eitb.com euskaraz. Datu hori oso zaila da jakiteko, adibidez kontabilizatuta dago OJD-en eitb.com zerean, baina osotasunen eta ez dakit euskaraz zehazten dago. Eta gero daude, beste mota bateko komunikabideak daukatena presentzia nabarmena interneten, Katalunia web, edo Nazio Digital, edo Katalunia, edo Katalunia Irratiaren webgunea, eta euskarazko kasuan argia sustatzu zuzeu eta beste bide batzuk. Horren antzera horren beste batzuk ere egon daitezke, antzeko tamainoan horretzen ziren. Idea bat egiteko horreteko erabiltzaileen ikuspuntutik bi polo horien inguruan uztartzen dela nolabaiteko erabilgarritasuna edo erabilpena bizite kopuruen arabera, eta horiek nolabaiteko osagarri egiten dira, batetik entzunezko komunikabide batek eta gero beste bat paperean oinarri daukana, baina sortzen duna eskaintza bat nahiko montonek. Sería bizita bakarrak horretan? Bizita. Bizita guztira. Orduan, hor, zifretan, ara katen webgunearen bizita izango liake, baina 5 milioi etapiko urrian, OJD-en arabera, milioi bosteon da biko. 5 milioi terdi, eta gure kasuan berriak eta Google Analytics datuen arabera bosteon da eta 8.000 bizita izan gintzun azkenen gurean. Bi zifrak alderatzen bari baditugu iztunekiko, eta hori oso zaila da, ze parametro ezberdinak daude zehazteko iztun horiek, iztun alfabetatuekiko jarri beharko dituzke, eta dira oso morogarriak katalanea dakiena eta euskera dakiena, arrazoi eskorengatik, baina
zifra estandar batzuk hor ikusi ditudanak erabiltzen direnak, dituen artean 5 milioi katalan alfabetatu eta euskaldunen kasuan, esango nuke, 950.000 inguru hil daitezkela euskaldun alfabetatuen kopurua. Bi zifra horiekin alderatuta, bizita kopuruaren ratioa, pixkat ikusteko hiztunekiko izango litzakela, alaren kasuan 1,11 eta berriaren kasuan 1,18. Pareko ongo duinak penetrazio parametroetan. Nik uste dut hori datu esan guratu. Eta ja, bukatzeko pixkat eszenario horretan, horra agertu dutena berriaren ikuspuntutik, berriak daukala oso funtzio garrantzitsu euskararen erabilpena sustatzeko internet. Paperaz gain interneten. Daukalan posizioagatik eta trakzio lana egin dezakelako erabiltzaileak erakartzeko eta sortzeko bere inguruan plaza handi bat non asko erabiltzen den eta asko konditu daitekeen erabiltzen. Eta horretarako, datorren urteari begira, 10 urte beteko ditu berriak, daukago asmoa, nolaiteko jauzi bat egiteko interneten eta honako osagaietan oinarrituta. Hori izango litzateke pixka bat sustapena, kultura digitalen sustapenerako oinarriak bereen ikusten da. Batetik, erredakzioaren eginkizuna moldatzen ari gara, zita gaude, lortzeko, erantzuteko erakautasunari alde batetik, baina baita ere eduki interesgarri eta landua eskaintzeari, eskaintza bikoitz horri. Bestetik, gure filosofia da eduki guztientzat, hau da, gune irekia, guztien eskura egongo dena, eta jauzi berriarekin eskuragarriago izango dena. Hau da, hobeto antolatuta, bilatze sistema egokiago batekin, eta bat duzela. Gero izango da, eskaintza multiplataformakoa, hau da, eskaintzen diren edukiak dira bai papererako, baino beste euskarri guztietarako, eta hortan nobeteko esfortzu teknologiko handiena horregongo da, egiteko eskaintza multiplataforma hortan, telefonoetarako, tabletetarako eta weberako nolabeteko hori oinarrituta matriz bakarrean. Eta gero, noski izango da multimedia, hau da, testua, irudiak, bideoak, nolabeteko produkzio multimedia hori, zuzenekoak, horako emankizunak nolabeteko oreka bat izango dutenak eta internetek eskatzen duenaren tamaina. Eta azkenik, parte-hartzaileagoa izango da. Parte-hartzaileagoa bi zentzutan, batetik erabiltzaileak bere ekarpena egiteko aukera gehiagorekin, modu ezberdinetara, ez bakarrik iruzkirak eginen, eta edukiak mahai gainean jarriz, edo bideratuz berriaren bidez, eta parte-hartzaileagoa sinisten dugulako nolabait ere proiektu horren oinarria egongo dela erabiltzaileen ekarpenetan eta ekarpenetan oinarritzen den neurrian, espero dugu neurri handiagoan oinarrituko dela aurrerantzean, berria lagunaren bidez, berria lagunak biderkatzeko asmoa badaukagu, bideo horretatik nolabait egongo da joan etorri bat, feedback gu eta erabiltzaileen artean. Besterik ez. Eskerrik asko bai. Baita ere, eskaintareketak dago noski, eta jendea gerturatuko, eta kalitateko eskaintza da gainera. Eta badakigu
gutxitaneko hizkuntza edo euskara bezala merkatu txiki bat daukan herri batean edo hizkuntza batekin azkenean errentagarriak izateko horrelako ez maitera eskintatzea izatean. Orduan beti behar du babes instituzional bat, eta hori bermatu behar da ez soilik kasu honetan digitalizazioaren inguruan, baina baita ere beste hori. Lehenengo taren hori. Esan bezala egiten behar dute kalitatezko edukiak eta programak edo produktuak, eta horrek ekartezake zintu batean jendeak ere erabilera hori hartzea. Orokorrean, nik badautzen nire kezkak, beti ere azkenean hizkuntza digitala beti indar gehiago izango dituzte beti egongo gea konparazioan gutxituagoak izango gara, hemen Euskal Herrian hizkuntza gutxituagoan ja globalki jartzen batzera internet sarean edo are txikiagoak eta are gutxiagoak batzera. Eta azkenen ekoizleak berritzaileak dianak eta enpresak, produktu berriak sortzen dituzten enpresak, gehienak estatu batutan daude, inglesari azaltzen dutenak, eta hori produkzio guzti hori lokalizatzen lan handia dago. Eta euskarrak forma dauka erronka zail bat. Zentu horretan, nik ere dudak baditut, zentu horretan, internet, sarean, mundu digitalean, euskarak eperten bateaz zenbateako, izango ditu erronka batzuk, eta zaila da momentu batean erantzun ematen ere zer egin daiteke. Nik uste hortarako ere importantea dela, eta berriro administrazioa dator, mundu digitalean indartsu izateko ezinbestekoa da mundu digitaletik kanpo ere indartsu izatea, eta horren mundu horretan, mundu errealean ere indartsu izatea, eta lehenengo nik uste hori bermatu behar da, eta administrazioa lehenengo hori bermatu behar du alor guztietan, eta horrek ere etorriko dira, mundu digitalean behar da garrantzitsuenak, importanteak, edo eredugarrienak dian produktu eta zerbituetan ere bertan egotea. Nire gogoeta pixka topika handikoa, beti ongo da militantzia, beti ongo da lana, beti ongo da euskaltzaletasuna eta euskalgintza, baina mundu global horretan erronka handi bada, eta esan bezala apustu nire ustez, administrazioaren aldetik apustu definitiboa behar du eta ezagik ausarta deitu bat zaion. Kristada ausarta ditu behar izatea, azkenen zure hizkuntzaren defentsari ez. Baina bai, lematu behar du azkenean euskara eta hizkuntza alor guztietan indartu izatea. Eta lehenengo taren, esan bezala, offline edo mundu digitalean edo gizartean hor bat, administrazioan erabat, guztion hizkuntza eskubideak bermatu, eta hortikan alde batetik gure aldetik bai enpresak eta bai euskalgintzan, euskaltzaletasunak edo euskaldunak garen enpresak egongo gea interneten, baina beti ere horren bat du administrazioaren babes erabatu bat. Eta beti ere kalitatezko produktu edutua, kalitatezko eskaintza bat ematen. Eta zure uste zein izan da administrazioaren implikazioa azken urteetan? Administrazioaren implikazioa azken urtez jatzen diatun, azkeneko laudan. Azken 10 urteetako. Zuberezit ikusten duke azken 4 urteak edo azken 10 urteetan izan duten implikazioa? Bueno, baten bai bereztasun bat dago, ez dagoen berriz ere bereztasun bat egotea. Ikatetan bai egin dute, bai egin da, nire ustez esfortzua, eta nahikoa da. Mundu digitalean eta ikatetan bai egin da
esfortzu bat, eta bai dira proiektu asko kontentu dianak, egun da evoluzio bat ere ikatetan gero eta azken 4-5-6 urtetan ikate sortu zinetik, diplomata sortu zinetik gero eta proiektu gehiago daude, eta horrean da hizkuntza politika aldetik ere estrategia aldaketa bat, momentu batean diruz laguntzen zialako aurrera zertzen ziren proiektu batzuekin eta kontzentratu dute gehiago zerbitzu potenteagoetara edo aurrekontu handien gastuetara. Ez da hori erabatzutena da, baina horrekin da horrelako lan bat. Eta, oroar, ikatetan baino gehiago nire kezka gehiago da ikatetik kanpo. Horrean euskararen aldeko apustu sendoago bat horrela, baina batez ere administrazio bera eta. Hausnarketa gehiagorik, Bueno, ni nire uru aurkeztuko dut lehenengo, lider naiz, ni Erudia Fundaziotik nator, behin ere, biak etorri gara Erudia Fundaziotik. Nire kasuan nik aldizkarian lan egiten dut, Erudia Zientzia eta Teknologia aldizkariaren arduraduna naiz. Eta orduan gure kasuan, merkatu txiki horren zati txiki batik zuzentzen diogu gure jarduera, hain zuzen ere, zientzian eta teknologian interesa duten pertsona horiei gugea hedabide espezializatu bat. Eta horrek, euskeraz lan egiten duen hedabide espezializatu bat, euskeraz lan egiten zailtasun, aipatu diren zailtasun guzti horien barruan, merkatuaren tamainaren txikiago daukagu. Hori hola izan da, beti anitz, eta hori asuntuta daukagu, hori izan dela, eta izango dela, eta uste dugu gainera, beste hizkuntzetan bezala, euskaraz ere, hedabide espezializatuek bere tokia izan dutela eta izan behar dutela. Horrek esan nahi du, proiektuaren bideragarritasuna bermatzeko, nahiz eta batzuetan Eluiarren buka insignia dela ezarren dugu, Eluiarretan esfortzu eta ahalegin handia ere badala, horrelako aldizkari bat, hainbeste urte mantendu izan, aldizkaria 85ean sortu zen, 2012an gaude, bukaeran. Eta gure esperientziatik eta mundu digitalaren barruan, nik galdera horien erantzuna ez daukat, kezkak dauzkat, galdera horiek etengabe egiten dizkiogu gainera gure buruari, guretzat oso positiboa izan da. Aldizkaria 2001etik dago interneten, hasieran webgune handiago baten barruan, eta iaztik gure berariazko webgunearekin horrek eman dio ikusgarritasun handia gure proiektuari, eta guk gure txiki horretan garbi daukagu edizio digitalaren aldeko apustua egin nahi dugula. Apustua egin nahi dugula, paperean eskaini ezin dugun hori webgunearen bidez eskaintzeko. Askotan kanpoan egun edukia edo formatoagatik paperean eskaini ezin dugun formatua edukia barkatu. Duela bi urte hasi ginean ere edizio digitalaren azpidetza eskaintzen, adibidez, oso gauza simbolikoa da. Eta bitazpidedunen eguneko bat uste dut dagoela hartituta bakarrik edizio digitalera. Baina, pauso txiki hori ere eman genuen, eta jarraitu nahi dugu aurrera egiten, baina kontziente gara ere, lehengoitzen aipatu dugu bat tabletetan aipatzen zuen Ikerrek zegoela aldizkarien etorkizuna, eta bai, egon daiteke, baina euroak kontatzen hasten zarenean eta pentsatzen hasten zarenean nola egon nahiko nukenik tabletetan eta nola egon aldudan, sortzen dira eskezkak eta desajusteak, baliabide handiagoak dituzten komunikabideen ondoan jartzen zarenean, eta kontua da gainera, hartzaileek badakitela gure eta beste aldea zein da, baina azkenan kontsumitzaileak bilatzen duena kalidadea da. Eta gehien erakartzen duen hori konsumituko du batez ere, ez da, orduan
lehia desigualatzen, ez dugu kondizio berdietan lehiatzen, kontziente izan alera horretan, eta bueno, hori asumituta, aldegun neurrian pausoak eman ditugu, esan dudan hori, Azpidetza digitalaren bidez, azpidunaren gunearen bidez, eta azpidunen artean adibidez oso harrera ona izan duen ekintza izan da, azpidunen bi herenek alta eman dute edizio digitalean. Eta bueno, horrek animo ematen dugu. Mundu digital horretan pausoak emateko. Nik gauzatxo bat komentatzeko nik EIDR-ekin ni peina naiz, Tecnopolis telebista saioaren zuzendaria, EIDR-en lankidea eta EIDR-ekin lantokiaz gain konpartitzen dut gaia, guk ere zientziaren teknologia eta divulgazioa egiten dugu, baina merkatua diferentia da, hau da, telebista publiko batean, telebista generalista batean egin behar dugu lan, eta merkatuaz aparte euskeraz eta gaztelaniaz lan egiten. Produktu bera, bi merkatu begira lantzen du. Telebista generalista batean lan egiteak eta gai espezifiko zehaz parte edukitzeak nolabait behartzen etu telebista edo medio horren legeetan makurra gaztia ez da. Esan edo zientzia erakutsi behar dugu, teknologia erakutsi behar dugu, baina modu atsegin batean, modu entreteniduan eta informatuz ez da. Modu harin batean eman behar dugu, berez nahiko zaila ikusten da gauza hori. Horretarako beti da nik duela 15 urtetik estrategia bera jarraitzen dugu. Zorrotza gara, eta saiatzen gara gauza erraz ematen. Eta medioak eta baliabideak eskaintzen diguten hori aprobetxatzen. Amuak erabiltzen ditugu, musika izan deke, soinuak, adierazpen ikusgarriak, sekulako irudiak, ikusgarritasuna bilatzen dugu, aktualidadea, eta ara ere, galduta daude. Programazioaren, telebista generalista horren barruan, galduta daude, eta nesbenka jartzen gaituzte eta erakusleio horretan. Gauza bereziak egiten saiatzen gara kosta. Bai egiten genituen zinta grabatu eta honetan hasi ginean, eta baita gaur ere. Telebista saio ginean, telebista saio izaten jarraitzen dugu, baina normala denez, denporak horrela eskatzen duela, eta gainera telebistan zaratez aldatu beharra dagoeneko, bilakatu ere internet produktu, ez da? Duela urte batzuk hasi ginen programa bera interneten eskegitzen, osorik, edukiekin, reportajea zatika ikusteko aukeraekin, programazioak eta beste hainbat gauzarekin, eta gaur egun daukagu webgune berritu bat, aukera horrekin guztiekin, ikusleekin norabaiteko elkarrekintza lantzeko gauza txikiak egiten ditu, adibidez argazki lehiaketa bat daukagu honetan, nun hilero alako gauza bat sosketatu ez, oparitzen dugun da argazki honenaren egileari ematen digun, harako tablet da, egin izan ditu inkestak eta alako gauzak, jakinak hor daude edukiak, telebistan ematen dianak, ematen ez dian beste batzuk, making of-ak jartzen ditugu, programaren inguruko bestelako berriak, eta gainera sare sozialetara jauzi egin dugu, gure webgune propioa duka, baina sare sozialetan ere barra. Eta oso okeres banago, zenit datuak ez ditut ekarri, zer guzti improvisatzen ari gara, datuak ez ditut ekarri, baina duela 2 urte sartu ginen Facebooken, aurten egin dugun aldaketarekin eta nolabait horren gainean gaude, hau da, duela 2 urte
ireki genituen ate batzuk, Facebook eta Twitter eta horiek, baina ez genien aparteko dedikaziorik eskaintzen, eta urten ja badaukagu taldeko pertsona bat, nolabait hori dinamizatzen, ezta? Eta urten bilakara pistona izaten ari da. Ikusle eta parte hartzailean artean, da feedbackak eta hola, oso okera ez bana, eguneko 17ko gorakada eduki du aurreko urtearekiko, guretzat pozgarria hori. Muga dauzkaz, hori denbora eskaini behar zaio, diru kontuak ez nahi hemen aipatzen dialako, baina pentsatzen dugu, bideo horretan ibili beharra daukagula. Telebistak eramaten duelako jendea internetera, eta internetek eramaten duelako telebistak. Telebista familiako arraroak zarete zu, ezta? Arraroa? Telebista generalista baten arraroa. Bueno, baina klasiko ere bai, Klasikoak ere bai. Errepikatuak ere bai. Eta oso etekin hona ateratzen die bere eduki. Astean hori aldiz, ez da zenbatetan ematen du. Bai, askotan, Eta gauardietan eta ematen du berriz ere, Bai, eta goizaldean ere, bai. Bai, ordubietan eta gauardeko iruretan askotan ikusten dut, Erakarpen gehiagorik eskerrik asko, baina zure ekarpengatik, baita zuri ere dira, eskerrik asko. Beste pentsamendu bat, xetasunen bat. Ni osatik iratzen ez da, lehen Kataluniako ordezkariak aipatu daudena, ezta? Azkenean interneteko Gustan Museo. Azken batean Gustan Museo horretan daudenak zeukaten ez da egite sarreren 1,75 edo parte hartzaren 1,75 eta bestiak geratzen zen ja indartzen dako telebizion hiru, TV hiru da. Horbat, hemen ere, bakoitza bere inukinean, herriar berian, herrien lagunak berian, bere publikoarekin eta bere gentiarekin, bere Gustan Murri bere ekarpena inberko dute. Zaten zuten bezala, bakoitza bere parametroen barruan, kalitatea zaituaz, aldizkari zientifiko batek, derrigo zentu kalitatea zehaztasuna eta ezin da izan beste bezala. Beste batzuk, mundan kalitatea, naritokiko zebaten ikuspegitek izan duke, kalitatea, behintzat hiru parametro eskaini beharko dituzkena. Informazioa, por supuesto, eta informazioa ez dauka azatik tokikoa izan behar, barakik beste batzu izutela horrela pentsatzen, baina hori baino oso izan behar duela, batetik, bestetik zerbitzuak eskaini behar dira, eta zerbitzuetan, esan dizkeba, zoriontzeko, semia zoriontzeko aukera, eta izan nahiena, edo geolokalizazio bidezko planuak, mapan eta abar, eta hirugarren parte hartzea. Parte hartzea gustatu, bakoitza bere komunitatean. Parte hartzea gustatzen duen neurrian, sortzen ditulako, eta sariak sortzen ditulako, barrerak ere sortzen ditulako, beste David batzuentzat, Eduardo Aldientzat, egiten dan, identifikazio zeari lortzen dan horrezan, hori duten duelako produktua eta jende gehiago, jendia fidelizatzen duela. Hiru zaude, eta gero, gustana, ez da egongo Kataluniatik oso urrin daude, baina ETB.com ez da izango, nahiz eta diru mordoa gaztar, liderra, lehenengua eta gaina egundoko diferentzia. Horrengo da Euskarria, sustatu, bestia, euria, langua, berria, asko moria. Baina horretik geratzen naiz. Eta orain ikaslei, balitu behar dien, nagore lotxa zakota da. Nagore zer egin dezake, zer egin dezake komunikabide eta eterbide eta digital hauetan euskararen presentzia bermatzeko zer egin dezake zuen ustez? Nire ustez eskaintza hobetu. Eskaintza hobetu. Nire kasuan publikoa erakartzeko. Bai, nire kasuan adibidez zuzenbidea ikasten dut, eta
klasean zeu bilatu behar baduzu, informazioa bilatu behar baduzu, bi lan egiko dituzu. Bat, informazioa bilatu eta bestea euskarara pasatu. Euskaraz ez dut topatuko zez. Eskubizkodentzia, ez. Esan handia, erronka dira dago euskarreko orduan eskaintza betzeko, edukiak euskarazteko igualera da. Baina zuzenbidearen arloan. Zuzenbidearen arloan, zure ustez. Bueno, kontutan hartzekoa da, euskaratu egin behar ditugu edukiak, baina ez zuzenbidearen arloan bakarrik, hainbat eta hainbat arloetan. Ja, adibidez. Bai. Ni adibidez, nire kasuan, nik hirugarren adinarekin lan egiten dut, ikasitaria naiz eta erratzaioak eta telebista saioak egiten ditut, eta ez daukat inongo euskarazko informaziorik nagusi inguruko informazioa. Ez da inon ere. Inoiz. Behar bada noizbehinka, behar bada estatistikaren bat, edo pasan astean berri izan diren pentsio inguruko berriak, bai, agertzea apur bat, baina oso sakon jokabe, baina bestela ez dauka. Eta niri gertute zainan bezala zure zuzenbidean, eta musikan ere esaten dute, musikan egin diote, musika arloko informazioa ez dela euskaraz agertzen asko. Hortaz, arazo nahiko labia, arazoa eta erronka eta lana egiteko bidea, ez da irten bide bat, behar da hildo hortatik joko behar dugu. Eta gure Errusiarra Moldaviar ikasle bat daukagu, berak ez du ondo euskaz ditzen. Ulertu bai, ez da apur bat. Ez, zero. Baina, zer uste duzu hizkuntza, gutxitxoeko hizkuntza hauek zer egin dezakete interneten eta edabide modern hauetan, edabide digital hauetan, zure ustez? Sí, que tiene que ser más, me imagino que más llamativa, más llamativo, más atrayente. Eso es más atrayente. Algunas... Y para ser atrayente, ¿qué tenemos que hacerle? Ponerle muchos dibujos, colores estridentes, No, tampoco tanto. unas músicas que nos atraigan. ¿Cómo podemos hacerlo atrayente? Pues... algo que demande, quizás algo, tú entiendes algo que demande la sociedad ponérselo aquí. Más o menos. No, bueno, también otras cosas para impulsar el estudio de idiomas, por ejemplo, los cines así, cines en euskera con precios más bajos, subtitulados en castellano, para que aprenda la gente. Que hay mucha gente que no habla euskera, pues no sé, sería un motivo para aprender. Sí. Y... ¿Tú para aprender el euskera tienes intención de aprender euskera? Pues por ahora no mucha, pero bueno, puede ser que sí, depende. Puede ser que sí, que tenemos que hacer el euskera atrayente entonces, en este caso, ¿no? Tenemos que hacer que el euskera te resulte atrayente a ti. Eso es, más o menos. Erronka gorra daukagun hemen, Errusiak hitz egiten du, euskara erakargarria jarri behar diogu aurrean, eta orduan behar bada. Resulta necesario. Claro. ¿Y qué futuro les ves tú a estas lenguas minoritarias en el ámbito de las nuevas tecnologías minorizadas? Sí, son minoritarias. Si no se aplican algunos cambios radicales, porque eso va a ser... Cambios radicales. Sí, porque eso así se pueden cambiar las cosas. Una revolución rusa. Muy ruso, ha vivido muchos años en Rusia y es muy ruso. No. Cambios radicales, antes a... Sí, pero así haciéndolo suave yo creo que es, por no decir imposible, muy difícil conseguir algo. ¿Tan negativo lo ves tú? Bueno, aquí llevamos muchos años aguantando y adaptándonos a las nuevas circunstancias. Yo no lo veo tan mal.
puede ser que cada vez se hable más euskera, pero Tú te todavía desenvuelves bien en nuestra sociedad, te desenvuelves muy bien sin saber euskera. sí. Horra arazo bat ere badaukagu, euskera ez zer jakin gabe, oso ondo bilakatzen da. Bueno, y en esos cambios radicales, ¿qué podríamos hacer? Por un lado, necesitamos también un apoyo institucional, como Eso sí. hablaba en el principio, ¿no? Sí, Eso está claro. Sí, eso por supuesto. Y un poquito más de lo que se estaba haciendo en los últimos años. Lo hemos tenido, pero muy escaso. Motivar a la gente. Exactamente. Motivar más bien a los políticos para que viajen en esto, diría yo. Eso sí, Creo que nos va a hacer falta. eso ya sería la base. Esa sería la base, ya. Y en estas, claro, porque no hemos tenido en cuenta que estamos en una época de crisis. Y lo primero que van a intentar cortar las alas va a ser la cultura, como es lógico. Entonces tenemos aquí otro reto más, ¿no? Eso es. Convencer también a las instituciones que esto es necesario. Importante. Sí, sí. Y además de importante, muy necesario para ayudarle a esta lengua tan milenaria, hablo del caso del euskera, esta lengua tan milenaria, a que lo tomen un poquito más en serio. Porque yo creo que uno de los mayores problemas que tenemos quizás es que no se ha tomado. ¿Vosotros creéis que se ha tomado en serio el euskera, institucionalmente hablando en este país? Hablo del País Vasco, En Asturias ya veo que no se ha tomado para nada el asturiano en serio, para nada, por desgracia. Lo estoy diciendo con un tono jocoso, pero es como para llorar. Hay que tomarse un poquito más en serio, ¿no? Es la realidad. Claro. Y si no hay una presión detrás, un político normalmente no se va a mover mucho más allá de lo que le pidan. Y aunque le pidan mucho, no se va a mover casi. Entonces, si detrás no tiene algo que lo mueva, que lo empuje hacia una dirección, no se van a mover. Y si es un tema que desde un ámbito político no es rentable, porque ni da ni quita votos en Asturias. Si estar a favor o en contra del asturiano en Asturias, ni te da ni te quita votos. Es neutro. Actualmente es neutro. UPyD no sé si se ganaría más votos por decir que va en contra del asturiano, o sacó un diputado por Rosa Díez en la televisión central. Entonces, la cuestión es que el político no se va a mover si no ve necesidad de ello para seguir. Y las instituciones, en el fondo, dirigen a los políticos, no la dirige la sociedad, que ahora no. ¿Que nosotros somos los responsables de ponerlos ahí? Sí, pero Sí. Claro. Si la sociedad es indolente, el político va a ser más indolente todavía. Y luego, pues, en caso de intentar la recuperación, nosotros siempre nos viene con el San Benito de la obligatoriedad y de la imposición. Es decir, no se puso en ningún sitio y ya es obligatorio e impuesto. Ya contra los derechos lingüísticos de que no se sabe qué gente. O sea, el que está en la escuela, pues está coartando la libertad de no sé quién. Que se intente que la televisión sea en asturiano, es que claro, hay muchos asturianos que no hablan asturiano. Al menos hay que sí. ¿Cuáles derechos valen más? Pues es una situación en la que se nos achaca la obligatoriedad, la imposición, y la clave para mí sería la necesariedad. Si fuera necesario el euskera, el asturiano o el catalán, para vivir donde tienes que vivir. No obligatorio ni impuesto, sino necesario. Que en el día a día, por alguna razón, bien activa o bien pasivamente, que tener acceso y uso del asturiano, del catalán, del euskera, del gallego, si bien no como hablante, sino como receptor pasivo que entender el euskera, como hablante en otros casos, pero que de alguna manera fuera necesario, sin necesidad de que eso llevara impuesto una obligación. Simplemente que la vida diaria tendría que empujar a eso, que no podías desarrollar la vida completamente de día a día sin conocer la lengua minoritaria o minorizada del territorio. Eso sería incluso un tema muy importante tener en cuenta. Ni ekarpen txiki bat egin nahiko nuke, Lorenzo orkesten eta honen inguruan badauzkagu 11 idei, 11 burutazio, pixkat egitara ere, nolabait jaso ditugunak, horreiten genituen galdera, 'Dira sekulako galdera,
gogorrak, ze, azken finean inork ez du erantzunik, erantzuna izango balu, alengo izateke Googleen milioikada bat irabazten, eta ez ginateken egon, ezta? Baina gu ez gara, ni behintzat ez naiz oso baikorra konturekin. Zergatik? Hemen behin eta berriro ipatu dugu, talaxe da, euskalgintzaren mundua, diru-laguntzen menpe ikaragarria dauka. Eta diru-laguntza horiek desagertu ezkero, ez dakit gauzak nola geratuko lirateke, ezta? Eta badirudi, egungo estatuak, Europa batasuna mailan, eta estatu batuek ere, estatuek soberania galdu dute botere ekonomikoen alde. Eta botere ekonomikoek guk ikusi dugunaren arabera